Esaten aban udalak orain eta batez ere bardintasun saila daukan helburua orain behin plana egin eta gero, plana jaiotzen da diagnostiko batetik, prozesuak dira, gutxi gora bera horrela eskema bat egin da diagnostiko bat egitea, planaren diseinu bat egitea, diagnostikoa egin zen, planaren diseinu egin zen, orain gaude garapenaren fasean. Garapen honetan uste dugu oso garrantzitsua dela andragunea berdintasun planaren eje bezala, hildo bezala eta baita ere berdintasun kontseilua. Berdintasun kontseilua dena dakizuenez, Durangoko elkarte feministe ezberdinek osotzen dute, beraietatik Andereak, Bilgune Feminista eta Centro de Promoción de la Mujer ditu besteak beste, eta guk nahi duguna da planaren desarroioa urtekoa izan dadila, hau da, planaren barruan badakizute badagozela ekintza ezberdinak, ekintza hauek oso harin oso askar banoa esan dezakezute, ekintza hauek hildotzat hartzen dute Eusko Jaurlaritzak daukan laugarren planean direla mainstreamina, empoderamentoa eta partizipazioa, eta responsabilitatea eta baita ere bortik eritza, ez? Hildo hauek jarraituta, planaren garapena egingo da urteka, hau da, ekintzak urtean planteatuko dira, eta urte bakoitzaren amaieran egingo dena da ebaluaketa bat. Ebaluaketa bat, ikusteko bete diren, ero bete ez diren ekintzak zeintzuk izan diran, bete direnak nola, bete ez direnak zergaitik, eta batez ere egin urrengo urteko ekintzen diseinua.